Mi nombre es Izaskun Marañón, soy investigadora y gestora de proyectos en el área de alimentación saludable de Tecnalia, un centro de investigación aplicada de aquí del País Vasco que pertenece al Basque Research Technology Alliance, al BRTA. Vale, pues vengo a hacer una exposición sobre la actividad de investigación que desarrollamos dentro de nuestro grupo, muy dirigida y muy enfocada a mejorar la salud de las personas, cómo a través de nuestra alimentación podemos impactar en mejorar la salud sin perder de vista la importancia que tiene que todos los desarrollos que se realicen sean también respetuosos con el medio ambiente. Siempre acercarte a la gente y poder explicar a la gente el trabajo que realizas es interesante. Nuestro trabajo va muy dirigido a mejorar los productos que las empresas ponen a servicio del consumidor, a mejorar los procesos que se realizan, pero es necesario que también seamos capaces de trasladar a la población y más a la gente joven cómo ese trabajo se realiza por una razón que redunda en su beneficio, que estamos pensando tanto la industria como los centros en nuestro trabajo, en cómo acercarnos a ellos, cómo dar un producto y un servicio mejor, que sea de alguna manera el impacto social que también estamos buscando como centro de investigación. Ni Amaia Alonso naz, Etxebarriko bederatziko hori ba irakasle naz, bio eta geologiaren ere ba ikasgaiak ere ba ematen ditut. Eta bueno, ba, ekintza hauek oso interesgarriak dira, ba, ikasleentzako, ba, kasu honetan ba, etxeko ikasleekin ikusi ditugu, ze klasean ematen ditugu gauzak era praktiko batean ikusten dituzte. Adibidez hemen, ba, elikagaiak, mantenugaiak, eta hori ikusten ditugu eta klasean ematen ditugu bai biomolekulak, ba, proteinak, gluzido, lipidoak, azido nukleikoak, eta hemen horien artean, ba, ikusi ditugu eta oso ondo jarrita, eta nola bai industrian, bai gure bizitzan, eta ba, egoera praktiko batean nola hori ba, ze eragina daukan eta nola ikus daitezkeen. Ze gu gaude egiten bai Erasmus Plus bai Twinning proiektuak, nazioarteko hori ba proiektuak, eta batean izaten da bai inguru horiko hori ba lotutako bat, low impact, hau da, impactuaren egiten dugun inpaktua hori ba jaistea, eta hori ba elikagaiei dagokionez ba ikusi dugun moduan, ba, ikusten den, ba, segun ze, jaten dugun edo ze erabiltzen dugun, ba, esaten dugula hori ba, inpaktu handiago ala txikiago hori ba, hori murrizteko. Eta gero beste batean, izaten da digital help, hori ba, zeinetan erabiltzen dugu hori ba, atal informatikoak eta hor IA eta beste hori ba, tresna batzuk ikusten direla, orduan honekin lotuta dago. Eta azkenean izaten da hori ba, influencerren, influencer hori ba, proiektuan, hiru proiektu dira, hau da hirugarrena, eta hor ikusten da zer eragina daukaten hori ba, influencerrak eta nola izatea influencer on bat. Orduan influencer hori ba, hortikan datorrela, eta bi gai dira, hori ba, bost gai guztira dira, baina bien artean bata izaten da inpaktu hori ba ambientala, eta bestea hori ba, foodieren zera, eta guztiz ba, biekin hori ba lotuta. Solemne, Izaskun, de verdad.